Egipto eta Mesopotamiaren arteko antzekotasunak. Geografia. Biek ibaien inguruan kokatu ziren. Mesopotamia Tigris eta Eufrates ibaien arteko haranean dago. Egipto aldiz Nilo ibaiaren haranean. Ibai horien urak presa eta kanalen bidez kontrolatu zituzten eta aurrezketarako erabili zituzten. Ekonomia. Mesopotamiar eta Egiptoarren bizibide nagusia nekazaritza, zail ureztatutako laborantza zen. Zerealak eriten zituzte, batez ere garia, garagarra, oloa eta artatxikia. Mesopotamian zerealez gain, fruta arbolak eta barazkiak landatu zituzten. Nekazaritza eta abeltzaintzatik soberakinak lortu zituzten eta beste behar batzuk asetzeko merkataritza aurrera eraman zuten. Gizartea. Hierarkizazio maila handia zuten gizarteak ziren. Errege, nobleak, apaisak, funtzionarioak eta armadak ofizialak, nekazariak, bestelako langileak, erdiazke ziren pertsonak eta Mesopotamiaren kasuan esklabo ugari ere bazauden. Egipton aldiz, esklabo gutxi. Mesopotamian eta Egipton goreneko mailan erregea zegoen. Egiptoko kasuan jainkoen ordezkari edo jainkoa bera zen, gobernu mode horri teokrasa beritzo. Kultura. Sortzen zitzaizkien beharrekin lotuta honako aurrerapena garatu zituzten: idazketa, kalkulua, egutegia, astronomia, ingeniaritza eta medikuntza. Mesopotamian idazkera kuniformea garatu zuten. Egipton aldiz hieroglifikoa. Mesopotamiako egutegia 29-30 eguneko 12 hilabete zituen. Egipton 375 eguneko urtea asmatu zuten. Erlijioa. Erlijio politeista zuten. Beren jainkoak urtzeko tenpluak eraiki zituzten. Apaisak tenpluez arduratzen ziren eta hauen esku uzten ziren jainkoi produktuen bidez egindako eskaintzak. Jauregiak eta hilobiak ere egin zituzten. Artea. Artea zentzu praktikoz erabiltzen zen, gobernarien agintea indartzeko. Arkitekturan, eskulturan, pinturan eta artesetan nabarmendu ziren. Jauregi eta hilobiak bezalako eraikinak aipatzekoak dira. Piramideak Egipton, zigurata Mesopotamian. Egiptoko eraikuntzak harrizkoak ziren. Mesopotamian aldiz, harririk ez zutenez, adobea eta berilua erabili zuten.